jauna, momentu horretan Bizkaiko jauna zen horretan Juan Núñez de Lara, bere emaztearen omenez, Maria Díaz de Haro, naiz eta errealidadean, dirudienez, hiria sortzen dauena eta Bizkaian momentu horretan benetako aginte zeukana, Maria Díaz de Haro zen, ez? 1328an, esan dudan moduan, momentu batean ikusten du zelan hemendik Arratia ibaiaren bazterretik zijoan bide berri bat aurkitu zutela merkatariek, merkantzia garraiatzeko Gazteloko Lautadatik itsaso aldera edo itsaso aldetik Lautadara, eta bide horri segurtasun neurri bat emoteko, garraiatzen ziren merkantziak kontrolatzeko eta segurazko zergaz kargatzeko, erabakitzen du hiri bat sortzea, gainontzeko hiriak moduan ere, estrategikoki oso ondo kokatuta zegoen bide horretan. Arratia ibaia eta Upu ibaia elkartzen dira puntu honetan, eta edonola merkatariek pasatu, ezinbestez pasatu beharko ziren hemendik kostaren bila. Villa de Haro berez ikusten denez Villa de Haro bere omenez izena hortik datorrela. Bai, iparraldean artea, gero mendebaldean batez be Orozko artea zati bet, gero hegoalderantza Sanuri batez be, eta ekialdean Sanuri da Dime apurtxu bet. Hori dire, inguruetako hori. Dime zatitxo bat baino zaukagu, baina hori dire... Biti-biti doa Atxabalara. Atxabalati doa Martxondibukura. Martxondibukuti Pertsiko Zabalera. Gero Atxabalati doa Erreki Herrera. Erreki Herrera doa Erreki Herrego Tupure. Erreki Herrego Tuputi doa Irumuartara. Irumuartati doa Orozko lineroan doa Arrikaskaratara. Gero dago Otzobaso. Da gero doa Atxarminitara. Gero dator Barrankos. Da gero dator Barrankos doa Atxeltubanera. Atxeltubaneti doa Zintzi egiteko larra. Itzinti egiteko larra. Eta hortik? Itzinte egitetik? Hortik, buelta, zene aldetik, neberara. Sortzen den hiria, momentu horretan sortzen den hiria, hartzen du, hiri Erdi Aroko hirigune baten egitura, egituratzen da plaza, hiriaren sarreran plaza handi bat, merkatuaren plaza izango zena, eta gero bi kale paraleloa, beko kalea eta goiko kalea, bananduta etxe multzo txikien bitartez, etxe multzo txiki horiek ere beraien artean kaleska edo karkaba txikien bitartez banatzen zena, karkaba horiek kaleak baino, pasabideak baino, urzikinen estolderia moduan funtzionatuko zutela, eta egitura hori mantendu eginda neurri handi batean 19. mendera arte. Lehenauko bidea izin zen hemen Lexaurrean hartu ezkerrera, horti, Larragan, Launtzin, Larraskitu, Birgunoste, Mendizin, Krisako Atxa, Bideutzeta dau Paumakurre, baino apuruet berauan, Bideutzeta, lehenauko bidea hori, gu horti joatek itzen oinez beti Paumakurrera, Bideutzeta eta Paumakurre. Arte partien dauen solo bat, oin ben, da, herriko soloa. Horreri, oikoari. Da, hori basoa ganea, zelei beteko.
Txartzabaleta. Txartzabaleta. Txartzabaleta Bilarro. Habitu, hori Bilarro. Artean daguna da herriko soloa. Herriko soloa, beste guzti ja daire... Da, mentxe dugune, hori hortu eta horrek, hori nauta bidez. Horretaz arte partean. Bostentxan beste guztien Bilarro. Gero ere inoteko zorrez perretxiko zabala. Azten da, linden, daguna Bilarroko linden dagula, da gero herriko atire handi aurrera zeukuta. Gero izena urrungoari garrastu di. Da gero handi linden doa mediku baso. Mediku baso. Artea partean. Da, goi partera, upoko zagarra. Antxe mediku baso, esaten jakona ganean, goien dauz mugarriek. Eta handi bera doa upoko kortabarrenera, beko txarkora. Da niru mugarrietan, akabetan da artea. Antan orozko bezartzean dan. Han, iten da, handauz, hiru mugarri eta gehituten jako, hiru mugarri dauz, artea, Orozko eta Bilarro. Dire. Eta hemen zure etxein gerun dauzen lurrek eta arloak eta horrek badaukie izenik? Soloak eta bere badaukie izenik? Bai, deuki ez, esate baterako meko sarrerako ateko ribotorto. Danadoa, santuen izenakaz. Ribotorto zan, leku bet San Francisco ebilten zana. Honi, frantziskanak izin zian alez. San Francisco. Ibilten zan alez, ribotorto, horrek, sarrerakoak. Horrek lurrok, Sirian, emeko herriko neskatzi beto indala, ez dakiz urte, sartu zen horra moja. Deron berzituen dotea. Diru ezeukenak, emon behar ziteuen, ordeazko lurre edo soloa edo soloa saldutaren diru edo, terrigorri zitezen. Dori solori izin zen, moja joan zanen aitena. Erreken kontran dauna, muru nusi dauna, eta motzen dote, alabeari hor sartzeako. Eurek sarraturen jana hormakaz beti azite gora, eta horretik edik izena ribotorto. Da gero, barruen, dauko beste batek izena San Jose. Eta da arlorik eta hundiena, ja Parador Bizkaia arantzadoan arlo nausi, Da gero, dau beste bat Nazaret. Eurek soloan nik dekotan eta eurek erabiti eurena guazaten hortuaririko, eta loratek eta lorek iminteko hori dan hori deko Nazaret. Bestea San Jose, da bestea ribotorto. Hor aportuten zirean jadanak. Hala bakatu nintzenik ontsi urtegi baso markaz batek hartzen, topetan. Golantzako mediek. Aldapatxo dagoan, aldatza dagoan, Ekarri benik elorturretik makatza. Larretik aginen, hemen zidauz, portalean. Larretik pagoa. Da larretan azpiti aretsa. Nire gazte den poran izenak edo erabiltzen ziren izenak, ziren izen frankistak, baina egoazan lehengo izenak. Esate batereko Bekokaie, beti Bekokaie esan dugun, da euskeraz beti izin de Bekokaie, izen haukan Jusera. Eta Goikokaie, Frankon denpora General Mola izenagaz egon zana, izan zen Zuzera. Hau, barderatik datozen Suso, Juso, Goikoa da Bekoa, mez? Gozea ez topa zen inoz bez, Magala basubite iban astean, etxeko gari gaz, inde ogie. Eta behiek egote zidealaz, asko ez, 2-3. Da ez netxoa goxean batu, eta egozi, eta sopak intasan da. Igurdin babak edo patate edo, da ganean epetzetan duzu postrea eta edo naranjia dala, edo platanu dala. Bueno, ukusi bez. Jate zindu naxe platerkadea. Bat desenti bindemo zuten apresua gozea, ganerako esan egoten atzera repetite zinun, dandando. Iru janin de fuera. Alantxik, Eta afari ezer izetan zen? Afari izetan zen, por general, por patatak edo patatak egozite hori erretxoa botata, eta gero esnea egozi, eta tasan gozea parata maiatzu. Areatza oso herri erreldun izan nire ume denporan. Nik uste dut gure prozesu izin dela etxean euskeraz, kaiean erderaz, kaieko eraginez euskera
galdu, ie galdu, eta gero barriro berreskuratu ez euskara. Nire kintadako erdiek euskaldunek ara. Beste erdiek herrikoak izan dabe, ez dira euskaldunek. Eta euskara mantentzearena eta zer izan da gehiago, etxe bakotzean egondan sensibilidadea deagatik? Nik uste dut egondala militantzi eskutu betez, etxeetan, nik etxean aitea amagaz gure artean euskara ziten gendu. Amama gu ez bizi zen, eta euskara zen gure etxeko hizkuntza, baina kailean euneko errera zen. Gure kirola, gure eskola, gure dana. Eta zela tresnak erabiltzen ziren beko zuen? Lehenengo eta behin laratzue, ezke egiteko, ezta? Laratzue, sekurizun duen alturen, ekute un gantxo bat, kakea luze bat, lodie, zera berotu iten zen, ekute un gantxo bat, eta mailak, katean mailak iziten zian eko handiek, eta altzat izin gora bat, edo bi, edo hiru. Eta gero treberea de hiruankako triangulo, eta ganean ekute guen, bilibile, hanganean lapiko eminteko. Egin zue eta haren azpire ekarri txingerrak, tenazakaz, eta palatxu betegaz, eta hor laratzuen eske egiten zen, gehienetan, ure egoten zen beroa, falta ugarik. Non egoan ure eukiteko aukere urberoa haintxe. Edo gurbeazen duen garbitu, edo ropa batzuk garbitu, edo ume bak garbitu, edo dana dela handik hartzean zen ure, eta gero barri gota. Haigote zen beti bizirik. Eta gero, enbera zeuten bauen, edo egiten zen kendu, edo egiten zen gora altzau. Eta beratxoako zuen, txingerrak arda zuen batein, eta ekarri aurrerantza txingerrak, edo zue, eta ipini ganean lapikoa, edo kasulea, edo sartena, edo dena dela. Eta taloak, talapareagaz, egiten zian taloak antxe zeren ganean, zen treberian ganean, treberia da guzena. Biten lango zerak, pago buruek, pago mokorra esaten jako, arromatan duzena nusie, tripeti, trongotik gora dauna, haiki finden di bultan. Barrenean. Da gero, erditi itxinako izulu bat. Da hain ganean doa, gero, igur lodie. Da nahi hanbedo igual, inguru guzin hanbedo igurrek igual, erredondoan. Da erditi izulua gora. Da gero, ari apurka-apurku hanbezu mehai finte. Da gero finneako idea. Da gero gotneako iduri esatneako. Iduri gizimedo lur baltzak, da oronak. Tapetako, ituteko. Eta iduri hori zer izaten zen, aurrekoetan... Aurrekoetan honeko topo euskura haixit izan hona. Aurreko iketza guziko leku, botoa esatneako horre. Botoa? Botoa. Esatneako. Hazan lur baltza, txurre horretu eta erazan botapo behar. Da gero motneakon zue guiko puntetik, bera. Bai. Da gero zu izitute honean, hartze honean behan hartu behar zuek. Betiko etorre behar egosten esaten jago. Da betiko etorre behar egosten. Da haiten zan ganea tapo. Da gero, asiak ez eus erinde edo zerak aldari betera mokorran bitarte matakusi euskero handi zuk urtetu guen. Da hain behar zineakon bete. Igurregaz, da tapo gonduta. Ada bete garrie. Da gero inbea da, azkenean, egosten da honean, beren beriko onongo palu luzu bategaz, besangea zatiakon, porrea ez jo bulta guzti. Ez dutu egiten. Zu hasi zinenean ze behar bitzen hasi zinen, zetan? Trontzeagaz? Trontzeagaz. Eta zer egiten zen du esan, arbolak bota? Arbolak bota, eta gero idigaz, eron, leku batzutan pistekin de, ze eskarbadora hasi ziren, gerroztean laster, laster hasi ziren. Eta trontzeagaz zer egiten zen duen, biren artean, ezta? Bi, de besto bat, eperdik garbitan edo, pinueri hainbeste ez behar pagoa eta horrek kapoin behar zite zirean. Eta zer da kapau? Eskoreagaz,
Ona tropilek, dana askora eskendu, gero trotzea bota. Eta hori zuok batez bere pinu egaz ibili zarie? Pinu egotaten? Pinu egotaten gitxeu, pagoa eta aretsa eta horri baino. Gero, hemen pinu ebe, gerote gehu. Pinuek gero sartzen hasi ziren, ez da? Gero denporan pinu gitxi egon hemen, gitxi zeno. Han erlotxo bat, han beste bat, hemen gote zen aretsa eta pagoa. Horre gehien bat, ez da? Horre gote ziren. Iketzaiteko batez bere pagoa erabiltzen zen. Bai, emeti bai. Pagoa edo aretsa, bai, besterik esan egoten, iketzaiteko esan egoten beste materialekin. Eta orduan esan dozue, zuek esetu dozuela, goikalde guzti hori, pagoa, aretsa... Eta hori, noz hasi ziren horredanak, ze horrek bota ziren gero barriro beste landaketa batzuk itzeko, ez da? Pinue, bai, orduen nik 17-18 urte egiko noben, dana zizaren upun magatzetik goraino, lekandaraino, bertaraino. Dana izizen pagoa. Pagoa. Da orduen gu, 17 igual gitxiago, hasi zen emotaten. Upun magatzen hasite, sorteak, saldu hori izan, da dana. Da orduen hasi ziren, zerak, iketzaiten, etorri ziren jente asko Navarrati be bai pagoa botaten. Haure pegi euren iketza sano, iketza asko. Orduen ja maitu izen pagoa eta ordurik ona ja ez da egiten ikestik. Navarroak kuadrilek, etorri ziren hor egon ziren urteetan. Basoko beharrak itzen. Basoko beharrak eta... Iketzak, azkenean iketza. Lobe egite horren angoien, txabola bat eta lota dana egite horrenan, baina urteetan. Txori asko urtean eta niri. Ointxorik itzio ikusten da baina. Ezke, karakol botikia, tomate botikia, botikia, pikit nire eta Eta txorien izenak, abere zaiztezuz, zuk dakizu zen txorien izenak. Bigarra, sosoa, uskirosoa, okile, txontea, txindorra, txepetxa, usua, pelak, saie, mirue, eperra, pospoline. Gerotxo hau, aurrerantze hau, gero gizonak horri egunean hor zapatuen, hartzeuren ferien honegoan, azpik ataragoxean, guapo jantzi, eta joan feriera. Ikusten, edo erosten, edo egoten lagunekaz. Bat amatzuk diru okienak, jateuren onango taberna baten zeu zertxu, kasuletxe bete. Orduan baserritan eziren oten gauze fintxue jateko, eta iguale, tabernatan iguale minteuren makailaua, edo lebatza, edo musturrek, ganadun musturrek, edo txarriankak, mine, hortiko saltzako gauzek, ez da? Eta horri jaten duaten, horre goten zian gizonak posik. Eta andrak, 2000 arten iteuren, ogie. Eta ogie zelan egiten eban amak? Ogie, lehenango gari ikarri bezitezan, badakizu galburue. Zera, gari badakizu zelango garautxo beziten da, errotara, iti horien molidu io. Io. Gero inbiazitezan urune, dana iota paretazan, eta eralgi esaten da. Klaro, ganeko azala lotuten da sahi esaten zen. Ganaduri edo moteko. Eta gero urinin fintxuana, uste zen beste leku betera. Eta, klaro, urune zakubeten sartzean zen, eroat esan etxera errotati, astoagaz, eta euliten dauni. Eta gero aspiria esaten daulan, mueble bat egoten zen, aspiria ez da ikusi gozu. Ite zen honantxe urune botaten, segun tamainue, eta ure berotu, gero lebaduria izite zen, ez dakin izelan iten da hori lebaduri, hori garrastu iten da, komo un aglio. Baina orduan esan gauzerik botaten ipini diten ferment daudien da holango guzerik. Baina hasi zitezan, ite zindun ogitik urrungo asterarte, kikeratxo baten itxia, honan, bolatxo bat. Geroa ureri iten jakon, urrunun erdien, dana ezein. Eta geroa ere gazuren gaztu bat ezintzen orea esaten da, bueltaka eskugaz, boinbi egiten dugu eskugaz gauzek
landu, ezta? Landute, lodi-loditxo inditen, da gero igurdi hola nitizan, da gero dune botatero zintzen atzera, ogitxo bat erarte, ogie, holangoa lehenango itezan bastante, eta purtsu baten euki itezan. Da gero, aukit izan orduen, fermentetabuen orduen, itezan astindu. Da gero, satitxoak iten zirean, ogi handia inguru guzu handia ba. Sartzean zan alabea prestekote zan orduen, eta egote zan ordu erdi, edo ordu lauren, edo ordu bet, segun... Ganea suia zinde. Suia bakizu zer da? Suia. Esplika izu zer dan. Suia da, lehenko botaten da igurrek, unan, zeitzak esaten jau, lehenko botaten da guiko igurra. Da, gailurra, egiten duzu. Da, eskine bitaminako urkullu unan. Da, gero ara egin duzuz holan igurrek. Zeitzak esaten jau egiten duzu. Bai. Da, gero hain ganean botaten duzu ideapurruet. Susterra bantza dira. Da, gero hain ganean egin duzu sui da, bedarra zeinde kanpo futboletan esan atatek gertzen dari, por estilukoa be. Tepo duzu landa ona. Da landa ona gertzen duzu erredondoa atxurregaz. Da iziten dago horra, susterra dago askota. Kanpo futbole bantzeko. Lurre eta guzti, ez da? Lurre guzti. Da egin den da, bedarra berantza dela. Plego bizu, behan hasite gora. Teia moduen, ez? Teia moduen. Eta ze terreno izeten zan ona, horrek soiek atarateko? Landeak izin behar du umudoak bedarra dago mehatz. Landa zikuek. Oso bazokoa ez da betar gure, Ara toskure. Zer da? Toskure. Toskure? Horrik dire, toskure dire, horrik kaiolan edo holango edo ziguinarritati da zozen uretide horrik toskure. Da toskure teuko upugulupezeko barrulakoa be, ez da metalure, be atxure bez, da toskure. Toskure, Guk ezik era nik holan sartu zen. Ez dut entzun inoz. Toskure dire, gure freskoak eta urunak, urunak dire. Baina, bilarok ez teko urik atxurik lekandareño, Inun bez. Ez teko, toskure padekoz. Beostaitzen metalurek dekoz, behazko. Upope, buelta guztien dekoz. Eta uratzak. Metalurek, barrulako izin ezer. Eta gutzako gorbeie da, enozetan, hier religio bat. Mutikotan, zainaz egune, goizeko bostarritan joten ginen gorbeien, gutzako gorbeia jote zan, San Pedro nekure jotea. Eta oitura zan, oinez jotea. Eta San Inazio egunez gorbeiara, zer joaten zinen? Zeuek mutikotara, gurasoakaz, jente nagusia be joaten zan? Joaten zan, kuadrietan. Gu azten zinen edade baten, baina neko gazte, eta kuadrin joaten ginen. Gu beti egoten zan, eguel nagusien bat edo, portxue bidea edo nagusi batzuen atzetik eta joaten ginen. Joaten ginen, betik egidi inaura joate zan, aizarra barra, eta gero egidi inaura, eta bueno, ja, edade bategaz be, kurutzera egotea. Kurutzea egota zan ja, gorbeie, asan gorbeie. Zarri itzeostean gibela atoan jaten zan, ez da? Lehengo hase jaten zan. Gero eskeginten zan txarrie behin garbitute itxi, gure garda trapu zikuek zikitu ondo, da eske egiten zen txarria. Da orduen, dano tranquilo parut, gizonak maire, andrak ez. Andra normalean, edo tripe garbitan, errekara egaten ziren, klaro. Erreke augite benak, errekara, edo iturrin bat augite bauen, ara. Da bien bitartean, andran bat edo lotut esan, baina gizonak jaten. Bai. Leheneko usue hori zizan. Bete norte badantxe. No zer egiten zan garien? Zemendien, guzigira. Bai. Exkursio.
Eta hori, garillotea zelan izetan zan? Harri ganean, minite, eskutie. Alatiko limpio. Baina lehenengo, jo baino lehela beste behar batzukin berri izaten zelan, ezta? Lehenengo ebagi zelan? Egitik egaz. Eta gero, ondiko zer batzuk, motzo batzuk, beragaz, garrigaz, beragaz, ez dute mini, da asko alangoak, da gero egiten metak, piloak, zoloan. Lehenago txikerrak, hain mutxuriek. Bai. Da gero, gaie, iguzki berote zanean, zoloan zabatu ite zan, handi metati. Gari joteko. Gari bota dien. Zano bertu edo gari bota dien. Ondo ziketut egon behar dago, ezta? Ziketut eta berotut ego bai, Ziketut emadu. Ozean, ondo berotut ezpada beste gari dana ondo bototan. Behar gogorra izetan zan hori. Bero, azit mehazan da. Eta esnea zer, bezerak aukitzen zen du esan? Bai, etxe fijoak. Etxe fijoak. Eta astoagaz ekarten zen duen esnea, edo... Hori azken erarteño ez. Lehenengotan eskuz. Nina okarrete 12 urtekaz azite, nik ez dakit, igual, pantano bilarreleko abeteteko beste esne. Ezin iziten, aizte dietorte ginen, ni baini urte zarra usanan, neuez, eta ekartekin duzen kantin 10 litro eukiesan da barruen. Eta kantini berak eukiesan kilo biterdi. Orduan, 12 biterdi, eskubako txan. Eta gogorra iziten zan, euri iziten zan orduen. Da gero urteun orduen plastikuek, gabardine plastikuzkoak erosiuzku zan. Baina ikak guztetin eko zen hankak. Eta ordura arteño, bai, euri asko bazan, aitek lagundutu euskun bajatuten. Da zelan ekarte zitu esan orduen gizonezkoak. Paluet, emini, ez dakizu txinoak zelan ekarten ditu esan, otzarabi aldea bakatxan, alantxek, azka egite. Da, beste eskuegaz, guardozula. Da gero, guaz eginan orduan jata espazian holango euritzuek egunek, guardozola, kirtena sartu amentalara behiten gindu. Amentaleko garrien, ez da? Eta goie joan etxatzun atzera eta aurrera, zinteitzu betea zamea ez du. Claro, konponbidea topa behar, ez da? Eskurik ez, libre eta... Atertuten bazan, bidean, izikantinez eleien, guardozola sarratu, eskegien batetik, eta hartzera behar,